bete dituela. Bigarrena, ezetza ematen dugunean, ezetza da. Baietza ematen ez badute, ezetza baita ere da. Mesedez, hurbildu eta informazioa jaso eta erabaki. Belarri prest edo ago bizi izatea gure baduzue. Eta apuntatu zaitezte. Gazteak, umeak, eta baita helduak ere, jaiak, euskeraz bizi, euskeraz gozatu. Eta baita, zelan ez, euskeraz baita